Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoa berrekizuna 10 duten berreketak aztertuko ditugu. Dakizuenez, berreketa batean berrekizuna eta berretzailea bereizi ditzakegu. Beraz, bere izena esaten duen bezala, berrekizuna 10 duten berreketak halako itxura dute. Eta zergatik dira bereziak? Adibide batzuekin ikusiko dugu. 10 ber 0 bat da, edozein zenbaki ber 0 bat delako. 10 ber baten balioa 10 da, edozein zenbaki ber bat zenbaki hori da. 10 karratu, 10 bider 10, hau da, 100. 10 kubo, 10 bider 10 bider 10, 1000. Beste bat. 10 ber 10, 10 bider 10 bider 10 bider 10. Hau da, 10.000. Ikusten duzuenez, berreketa hauen balioa zein da? Alde batetik unitatea, eta unitate horren atzean berretzaileak adierazten digun 0 kopurua. Unitatea eta 0rik ez, unitatea eta 0 bat, unitatea eta 2 0, unitatea eta 3 0, unitatea eta 4 0, Berrekizun hauek asko erabiltzen ditugu, edozein zenbakiren deskonposizio polinomikoa egiteko edota zenbakiak notazio zientifikoan adierazteko. Bai deskonposizio polinomikoa, bai notazio zientifikoa eta askoz gehiago gure kanalean. Gogoratu, YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.